Ez egin negarri. Go gaga, goze naiz. Aur janaria behar du. Kaixo, eros dezaket aur botila handi berri bat. Ongi da, arazorik ez. Zer nahi duzu? Entregatzeko, mesedez. Bai, Anderea. Entregatze zerbitzua. Opa! Goazen film bat ikustera. Eseritzeko zerbait behar du. Kaixo, Aulki berri bat eskatu nahiko nuke. ongi da, arazorik ez. Eginda. Eskerrik asko, azkar izango naiz. Ezin dut ezer ikusi. Ei, Alex, aulki bat galdu duzu. Aulkiaren entrega. Aulkia. Upsi. Aulkiaren entrega. Dasha, goazen. Non daude nire krispetak? Aldaketa estazio berri bat behar du. Entregatzea, aldaketa estazioa, mesedez. Alex, aldaketa estazioa prest. Etorri naiz. Hiru koma bi bat, az gaitezen. Aldaketa estazioa entregatuta. Oso ondo, eskerrik asko. Dirua. Noski. Eskerrik asko. Gela hau hutsik dago. Altzariak erosi behar ditut. Kaixo, altzari asko behar ditut. Ohe bat, sofa bat, aulkiak eta armairu bat. Arrapatu nauzu. Ados, eskerrik asko zure eskaeragatik. Joateko prest nago. Azkar gaitezen. Lan bikaina, mutilak. Wow, pizza. Nem, zein skoter polit daukazun. Eskerrik asko. Wow, eskerrik asko. Thank you. See you later. Zer nahi duzu, Steffi?
Gazta pizzak bat izan dezaket, mesedez? Noski minutu bat. Hemen duzu. Eskerrik asko. Kaixo, Steffi eta dirua. Ah, bai. Okay. Ups, barkatu, dirurik ez? Zer esan nahi duzu? Dirurik ez? Kaixo, dirurik gabe, pizzarik gabe. Ai, ama, zer egin duzu? Bai, hori da. Beraz, lehenik pizza bat eskatu nahi nuen, baina ez nuen dirurik. Orduan borrokatu ginen, eta pizza apurtu zen. Tamalez, nire pizza amaitu dut eta ezin dut zurekin partekatu. Baina beste zerbait daukat. Zer da hori? Hori da nire dirua, eta orain zurekin partekatuko dut. Diru pixka bat utz diezazuket, joan eta hartu pizza bat. Eskerrik asko. Baina lehenik, barkatu zure jokabidea jati. Noski. Kaixo. Zu zara, berriro. Barkatu, baina orain dirua daukat pizzaren truke ordaintzeko. Ondo. Zein pizza nahi duzu? Margarita bat izan dezaket, mesedez? Noski. Tarte txiki bat. Hemen duzu. Eskerrik asko. Ona, hemen zure dirua. Begiratu pizza hau. Ai, ez nire pizza. Ez negaregin, berri bat egin diezazuket. Baina ez daukat dirurik. Kaixo, hau pizza jatetxea da. Pepperoni pizza, azkar. Bai, noski minutu bat. Kaixo, hau pizza jatetxea da. Gazta pizza bat, mesedez. Bai, ados. Kaixo, hau pizza jatetxea da. Pizza margarita bat, mesedez. Bai, ados. Zenbat agindu, nola kudeatuko ditut? Lagundu dezaket eta haien agindu guztiak entregatu zer diozu. Eskerrik asko, hori izugarri ona izango litzateke, eta doan emango dizut nahi duzun pizza. Mendiko motxilla honetan paketatuko ditut agindu guztiak. 1, 2, 3. Hemen duzu. Gero arte. Agur. Agur. Pizza banaketa. Kaixo, zure pepperoni pizza. Eskerrik asko. Agur. Kaixo, hemen. Zure pizza. Ona, hemen zure gazta pizza. Eskerrik asko, hemen duzu zure dolarra. Eskerrik asko. Agur. Hemen nago. Zure pizza margarita. Eskerrik asko. Ez horregatik. Pizza banaketak eginda daude. Maria, zure pizza agindu guztiak entregatu ditut. Steffi, mila esker, nire eguna salbatu duzu. Doan pizza bat nahi alduzunik agindu bezala. Noski. Ona, hemen zure pizza. Egia esan, itxaron, utzi niri egirea. Ai.
broma bat besterik ez da. Goxoa, beti begirunezkoa eta besteei laguntzen. Bai, laguna. Bistro bat. Pixka bat gozenago. Jana hartu dezagun hemen. Interesgarria. Zein barrualde arraro baina ederra. Begira hori. Kaixo, hemen nago. Barkatu. Ezin dut zinetzi sukaldaria lotan dagoela lan egiten duen bitartean. Barkatu, andereño. Zer, lo zaude, esnatu, gure lehen bezeroa dugu. Hemen, bistro hau susmagarria iruditzen zait, beraz jatetxe hau ikuskatuko dut. Esnatu, Eva. Haien edasa gure lehen bezeroa dugu zer egin dezaket. Joan. Kaixo, ongi etorri gure puzgarri bistroa, Dasha naiz, eta gaur zerbitzatuko zaitu. Ongi. Arrautz saltxitxa ogitxi gordua nahi nuke, bezedez. Eta bai, oilazkoa eta barazkiak. Eta hamburguesa, patatak eta freskagarria. Postrerako zerbait nahi duzu. Bai, nozuski. Izozkia hartuko dut. Eta belarte bat, bezedez. Aukera bikaina. Hau da gure eskaera, Eva. Zer, hau, ez naiz garaiz iritziko. Urratzez urratz. Ez kezkatu, ondo egongo da. Ez da. Eva, saiatu gaitezen lore eta kandelaren arnasketa errazarekin. Ados baldin eta laguntzen badu. Poliki usaina hartu lore baten arnasa hartzean. Eta poliki itzali kandela arnasa botatzean. Arnasketa teknikek zure burua eta gorputza lasaitzen dituzte, beraz estreseko egoerei aurre egin diezaiekezu. Eskerrik asko, Dasha. Sorte on, Dasha. Sukaldatzeko ordua. Arrautza, saltxitxa eta ogitxi gordua. Zure belartea. Eskerrik asko. Jana prest dago. Badoa. Nahiko goxoa. Zerbitzua oso ona da hemen. Zure eskaera dator. Goza ezazu zure janaria. Eskerrik asko, Zein usain goxoa du. Zerez egina dago janari hau. Nola jan dezaket hau? Hau da globoz egindako janaririk onena herrian. Beraz, goza ezazu jauna. Ez du funtzionatzen. Euli bat dago nire plateran. Euli bat dago nire janarian. Non dago? Ara, begira. Arazorik ez. Usatu, alde egin. Barkatu horregatik, ez da berriro gertatuko.
Baloratu dezagun izurriteen kontrola. Izurriteen kontrola garrantzitsua da intsektuak eta animali txikiak zure janaria ondatu eta jatetzea zikindu dezaketelako. Hobetu behar dute. Hasi gaitezen bigarren platerarekin hamburguesa, patata eta freskagarria. Erraza! Eta bai, musika entzutea gustatzen zait sukaldatzen dudan bitartea. Bikaina! Zer da usain hau? Ai ama, zua. Zer egin behar dut? Ai ama, ez du funtzionatu. Zutan nago, lagundu. Zua. Bideo honetako sua ez da benetakoa, grafikak eta animazioak erabiliz sortua da seguru egon. Dasha, lagundu. Zer da usain hori? Ai, ama. Zer gertatzen ari da? Lasaitu, Eva, hau konponduko du. Eia, mama. Eginda, urrengoan kontu handiagoa izan behar duzu. Segurtasun arauak jarraitu. Garrantzitsua da haiek jarraitzea eta seguru egotea. Oso txarra, sua saihestea garrantzitsua da jatetxe batean. Horrek esan nahi du kontu zibili behar dela zuteak ez hasteko, eta zer egin jakitea baldin eta hasten badira. Jatetxe honek hobekuntzak behar ditu. Janaria prest dago. On egin. Eskerrik asko. Zer da hau? Bat segundo. Dena kontrolpean dago. Wow! Zer? Airez egindako patata goxoena. Ados. Janariaren kalitatea oso garrantzitsua da jatetxeetan. 3 arrazoi nagusirengatik: osasuntsu eta indartsu mantentzea, urdaileko intsektuak saihestea eta zure janaria goxoa izatea. Janariaren kalitatea ez da ona. Atzera egin. Zergatik zara hain azkarra. Hau konponduko dut. Barkatu, gonbidatu maitea, hau ez da berriro gertatuko. Hobe ezetz. Aldartea balora dezagun. Aldartea jatetxeak bezeroei ematen dien sentsazioa edo aldartea da. Ez ona. Espero dut honek gure bezeroa pozik jartzea. Plater nagusia prest dago. Oi askoa barazkiekin. Eskerrik asko. Da xaxa. Zer da hori? Hau ez zen eskatu. Hau gure jatetxearen opari bat da gure gonbidatuari. Harrituta, ideia bikaina. Zer, hau ez dut eskatu. Hau sukaldariaren eskerona da. Oso atsegina da. Eskerrik asko. Barkatu eragozpenengatik. Arratoi bat dago nire saskian. Kendu oraintxe bertan. Barkatu. Dena konponduko dut. Altzariak txarra. Espero dut, hau zure postrerik onena izatea, Eva.
Wow! Zein aurkezpen ederra. Ez dut halako aurkezpenik ikusi lehenago. Harrigarria. Hartu. Desagertu da. Azkenik. Bistro hau ez da jatetxe bat, hondamendia da. Hau da, behar nuen azken gauza. Aurra, beti gogoratu elkarri lagundu eta segurtasun arauak jarraitu. Zerbait gaizki badoa, egon lasai eta lan egin elkarrekin talde bezala. Nirea hobea da. Ez da goxoa. Inork ez du nire krispetarik erosi nahi. Nire gana etorri, nire krispetak dira onenak. Probatu nire krispetak dira onenak. Nire krispetak dira onenak, goxo gainak ditut, gominola marrubi abarazka. Nire krispetak dira onenak, kolore desberdinak ditudalako. Nirea hobea da. Ez, nirea hobea da. Zer gertatzen da? Kaixo, bezero maitea. Erosi nire krispetak oso goxoak dira. Erosi nire krispetak kolore askotakoak dira. Topping desberdinak ditut. Kiwi, marrubi eta abarazka. Arara, toppingak Kolore asko ditut, berdea, gorria eta urdina. Ara, koloreak. Erosi nire krispetak, mesedez. Mesedez, koloretako krispetak gustatzen zaizkit. ongi dago. Nire bezeroak lapurtzen ari da. Zein krispetak nahi dituzu? Krispeta gorri bat, mesedez. Berde eta urdin bat, mesedez? Eskerrik asko. Eskerrik asko, ez horregatik. Ez da goxoa. Ez dauka zaporerik, itzul dezagun. Bai, goazen. Barkatu, krispeta hauek itzuli nahi ditugu. Zergatik? Ez dauka zaporerik. Probatu nire krispetak oso goxoak dira. Gustatzen zait. Mesedez, abarazka duen krispeta bat. Kiwi krispeta bat, mesedez? Oso goxo itxura du. Eskerrik asko, Dasha, agur. Dashak nire bezero guztiak eraman ditu. Krispetak. Erosi nire krispetak dira onenak. Probatu nire krispetak. Biak probatuko ditut, baina lehenik Dasharen krispetak probatu nahi ditut. Inork ez du nire krispetarik erosi nahi. Marrubi krispeta bat har dezaket, mesedez? Eskerrik asko, goxo usaina dauka. Stefiren krispetak ere probatu nahi ditut. Non dago Stefi, badakizu non? Stefi. Non zaude Stefi? Hemen zaude, zer gertatzen da, Stefi?
Inork ez du nire krispetarik erosi nahi. Zure krispetak erosi nahi nituen, baina denda itxita zegoen. Benetan, Ba, ai, gustatuko litzaidake batzuk egitea goazen. Maria, zein kolore nahi duzu? Urdina, gorria eta berdea ditut. berde krispeta bat har dezaket mesedez? Ongi da. Oso goxoa dirudi, eskerrik asko. Itxaron zerbait falta da, Dasha kiwi krispetak har ditzaket mesedez? Noski, Eskerrik asko, Dasha probatu krispeta hauek mesedez. ongi dago zaporea, baina zerbait falta da. Steffi, probatu krispeta hauek fidatu nirekin. Ongi dago zaporea, baina kolore batzuk falta zaizkio. Uste dut, elkarri falta zaretela. Ados, Dasha zuk egiten dituzu zapore honenak. Eta zuk egiten dituzu kolore honenak. Ados, elkarrekin lan egin dezagun. Egin dezagun. Koloreak presta ditzakezu? Bai, noski. Hemen duzu. Egin dezagun krispeta gorria. Ai ama, zein nahazpila den. Zer egin behar dugu? Ez dakit. Krispeta gorri bat niretzat mesedez. Wow, hortzadar krispetak pilo bat bana izan dezaket mesedez? Jakina, hau da gure hortzadar koloreko krispet berria. Nik ere hortzadar krispetak nahi ditut. Noski. Eskerrik asko krispetengatik lagunak. Prest hiru bi bat gozen. Irabazi dut! Bai, egin dut. Irabazi dut! Hori polita da, baina gehiago nahi dut. Globo berriak erosteko leku bat bilatu behar dugu. Bai, noski. Goazen! Ongi etorri nire globo dendara. Hauek nire globoak dira. Globo asko, puska ditzagun. Globo horia. Globo laranja. Globo morea. Globo gorria. Urrengoa dator. Kolore berdea. Kolore urdina. Globo denda irekita dago. Globoak. Koloretako globoak saltzen ari naiz. Amona, globo bat nahi du. Goazen, Oh, lehenengo bezeroa. kaixo, globo bat erosi nahi dugu. Bai, kolore guztietako globoa. Berdea, gorria eta urdina. Aukeratu zeurea. Hemen, gorri aukeratzen du. Horrek $1 bat kostatuko du. Eskerrik asko erostearren, etor zaitez berriro. Zer izan da, hori? Lasai egon.
Zein kolore nahi duzu? Berdea nahi du. Globo hori ere erosi nahi dut. Ados. Zer, berriro? Oh, ideia bat daukat. Dasha, magia egiteko prest zaude. Bai, noski. Izugarria. Eskerrik asko. Agur, agur, agur. Ongi polita da, baina misterio hori konpondu behar dugu. Eskua bihurri hori. Eta ez etorri berriro ona. Ikaragarria. Behar genuena aurkitu dugu. Nola lagundu dezaket? Oh, benetan globo handiak bilatzen ari gara. Globo handiak asko. Ados. Au, Ez, ta, hau. ez. Agian hau. Ez. Ba, ez daukat beste globo batzuk. Ongi, jokoarako globo bereziak behar ditugu. Oso handiak behar ditugu. Iruditzen zait ideia bat daukadala. Ara, hemen. Hori da behar duguna. Bai, hala da. Uf, ondo dago, jarraitu. Ondo dago. Dirua ez da arazo. Aizu, Primerakoa da, baina musika gehiago behar ditugu. bai. Berehala amaituko dugu. Bikaina. Hau sinestezina da. Toki egokira etorri zarete. Edozein motatako musikak ditu. Oso ondo. Hain bezero honentzat, sorpresa bat daukat. Eskerrik asko. Placer bat. Orain musiken lehertzea. Nik irabaziko dut. Ikusiko dugu. 3-2-1. Berdinketa da. Biok gara irabazleak. Musikak saltzen, musikak saltzen, musikak saltzen. Ez dago ezer hemen. Dena saldu dut dagoeneko.